Zein da Gipuzkoan gertuen dagoen herrixa? Usurbil, eta nungo herritxarrei kostetan jake geixen pasetia, Pasaia, eta nun daukie pintada geixen paretetan, Ormaiztegi, kotxe karuenak daukona, Zegama, eta herri merkiena, Andoain, presioik ez daukon saioa dauko gaur aurretik. Gipuzkoako hainbat herritxan barrena. Eta azteko esan dakoa, Andoain. Aizea Lertxundi getariarra gonbidatu dugu gaur esperientzia berri bat bizitzera. Urrun joan barik, Gipuzkoan, bertan badago eta 11 abentura bizitzeko aukera. Aitor Larraxa Oriotarra ere, eskualdetik irten eta eskualde honek eskaintzen dituenak bertatik bertara ezagutzera animatu da. Hombre, pareja! Egunon! Zeran? Ondo? Zer da? Aizea eta Larraxa, ez da? Bai. Da, prest! Zu Julen? Julen, bai, hori da, urte askotako. Berdin. Zer, esperientzia hon bizitzeko prest, Bai, edo? etxeki zertan gatu zen seguru, Ez? Bia ferrata bat enbio hemen leitzarengo baiaran. Bale. Nik ez dira sekulen bia ferratikan, Tranquil, lotuta zangoan eta seguru izangoa. Bale. Bueno, momentuz leitzaran etorri geha, ez tekiz espero deun egun hontan, Tolosaldean, esan dugu hemendik aniliko gehala, turismo euskalduna egiten, eta hoxe pixkat nerbilo apur batekin, eta hoxe goga hondiakin, eta ekaitzek eta Julen eze prepatzen duen, garko egunen. Ekin jazan ez digue gauza asko ikan kontatu, orduan desiatzen jakiteko zein berdeun, da ze prepatu iguen ekaitz da Julenek. Egunon! Plazaola bide berdiak lotzen dau Leitza eta Andoain, eta kokatuta dau Leitzarango baiara eder honetan. Ondare eta naturei dagokionez inguru oso aberatzak zeharkatzen dau. Leitzaran baiara, bertako bide berdeagatik da ezagunen gaur egun. Bere garaian, Donostia eta Iruña arteko trenaren zen bidea da egungo bide berdea. Eta zehazki, Plazaolako mehatzetik ateratako minerala garraiatzeko 20. mende hasieratik erabili zen tren azpiegitura dago jatorrian. Hortik bide berdearen izena, Plazaola. Bide berdea Andoain eta Leitza artekoa da, Leitzaran baiarari dagokionez. Eta ondarearen eta naturaren ikuspegitik oso aberatsa den ingurua zeharkatzen du. Oinez, zein bizikleta zeharkatzeko aukera ezaguna da, baina gaurkoan, Leitzarango baiara, beste ikuspuntu batetik ezagutuko dugu. Profesionalak da, bai. Arraxa! Ega! Ona, txo! Ole! Ona! Leitzaran ferrata bidea, altuera ibilbide interpretatua da, Gipuzkoako lehena eta bakarra. Alabaina dago, Baina asko izan. Oto, nire nazunto horpia gino oto, lotuta, no? Hombre, hobeto. Izan seguria, mire uste. Estela, Venga, gora! Artxa! Abentura eta natura maite dutenentzat ibilbide ezin da proposagoa. Bertakoa gertutik ezagutu, zeharkatu, Gora! Euskal Herria! gozatu, Euskalduna gara! Euskal Herrikoa!
Venga, Aizea. Hau paisea, bat eta gero bestia, Bila batea, Aurrenengo gauza, eta importantena, segurtasuna, mendila. Mendirazko kundala hua. Bai, ba. Eta ikasteko ibilbidea proposa. Hau da, Martintxo, arrantzalia. Jode. Polita, Postatik aparte arrantzalia bat, oso erreka marrena. Bai. Zautzen, Martin, arrantzalia? Entzun da bai, baino... Ikusita dotoria da, Mira, Euskalduna dotore gea da. Eitu hemen ze kolore polita da. Euskalduna bai, zur, mokua galanta, Mokua galanta, Biezela. Koloriak eta bisila, kolore oso biziz eskak. Da ze harrapatzen dagoen? Ze harrain mota guztokako ni? Ba, nik uste zapa horuke eta olako garrapatu zira. Zapa huru hau alantan. Txikila izango da, eta derriorrez txikila harrapatu berko da. Ze amurra ez du moko Euskalo, Ego horrek igual amorra jarrapatuko, Morraina beta maino ezberdinetako hango. Bai, horretik, Eskailuak eta... Ojo, isokina tornean errekan gora, hemen ez da ira, isokinik. Bai. Bai, isokini bai. Osaka, isokina beharra papau. Joder. Bere garaian. Isokinen garaian. Bai, gainan mokua oso harrapatzeia daga. Oso Txurasekak. Zatza. Bueno, txorixan inguru egin jo, berro apurtxo bat, Bai. Txori da bien irien da. Eta gero belarrak eta askotan ez, mendixe gabitza belar pila eta zotza bat ez jartzen, ez, ikusten duen. Hemen zer, belarren bat ikustu zu ezaguna edo oso zer edo... Honek batu garua dara, ez? Garua? Bai. Ez? Bai, ala izan da. Garua, bai. Da, garuan inguruan zoze balak itxue. Ez dakit, baina Euskal Herriko baso askotan ikusten dela bai, Bai, Jadanian ikusten dela. Bitxa da izen, Ni guztia jat. Eta... Zaten da bienez, lehen pilo bat, landa pilo bat zozen garuaz beteta. Osake, erabiltzen zela asko, gaur egun lastu erabiltzen da bezala. Jaten emateko, Jaten emuteko baino goixau, azpixak itxeko, ganauai. Osa, itxuan eta kortan. Bai. Ito esan da itxitzazu, korta, itxua. Ekuiluan. Zenean ganauan oia izaten dana, ez? Behian, koltsoia. Zue, itxua. Itxua, bai. Oira, eske. Korta. Eta bertan ganauak komodo goteko azpixan, da gero azkenean euran kaka eta txixak inaztu. Eta gaur egun satza, ez? Satza zuek esatu zuen... Ximaurra, gaur egun lastuak initxa. Zimorra. Baina ez omen dainona, lehengo ximaurra zera, lehen galduak initzen zera. Fundamentu gehiago zegan. Hori da, bertako belarra eta naturala, ez? Gaur egun lastua erosten dago eta Euskal Hundi datorrek ze botatzen lastu arrai, ez? Epai! Hori. Baina non eskaparra hoia... Hori nola pasari? Hanka Lucia, azkateta? Bai, ba. Gaixo, a ver. Soltatzea astu zat. Gero ingo bai. Zehitzak aurrea. Zemozko esperientziako bazulo baruna, izea? Earra. Hau ze harri da bat ditxue? Ez? Zukoek? Kare? Kare harria? Beira. Euskaleiko harri garrantzitsua. Asko erabili izen da, beti. Alengo baserri edarrenak eta kare harri zazitxezien. Gora. Berutza behiratu zuen? Earra, Lubaitxe da berrekia, Euskikare atatzen hasi, uk? Lehenko euskizpixak. Bentasuna buru bat. Oain, euskitea peatu itek, Buendikan. Peatu? Gutxi atzek eta... Peatu. Alta gaztia. Osemak? Yep.
Goxatzen egea, Goxatzen egea! Maria, baitu hemen. Aizea? Perretxikua, gauen son. Ostras! Ja, hau espaldikoa da, holako ikusta ditzen ja, Hoi perretxikua, hori? Bai, hor pista hau, da, goitxu bera, guatate zain lehen hemen berzero bezala, ebitzen zabien. Zabortegia. Hartu eta zaborra, kamino eskinati bota eta bertan dana. Orduan itxen dagoena da, bueno, hemengo pasadan, ja, jentia etortzen gen, jentiakin pasatakoan, pixkat bilduaz fan. Bakoitza beria biltzen badu, gustuko da. Poliki, garbitzen fan, ez? Asko ez da kostean da. Osea, ganimeta masarie, Sondo. hartuko bakoitza zeu eta eruen, ningo. Sondo. Aurrena mosketoi bat, eta gero, bigarrena. Segurtasuna, gure ardatza balako. Bueno, hementxe bukatzen da, Listo? Hauko, bia ferrata. Bueno, esperientzia harra izan da, ze beste bia ferratakin konparatuta hau pixka diferentia zan. Ze momentu bakoitzen esplikatzen jutezan, momentu hortan ginaben lekuko zelandare zeuden, ze animali dian bertakoak eta horrela. Eta uste baino errexo. Pentsatzen nun larraxak nahiko lan izango zitule jotzen, baino ez, danok eharki joge. Azkenen pixka berotu gaitu, Bai, ez? Goizian hotza genula, ez genula. Pero ikitzen, Bai, oso polita bidea, oso polita. Bai, ez jatzue? Diferentia, Nik uste eozeinek indezagen bideoa dela. Bai, ixera zein. Bueno, zolarri pasadeu. Nik enekin zertan ferrata bideo bat, enekin ez dara zertan etorren, eta gozatu dut pila bat. Kantatu indeu, erakutsi duten zer dian, ze flora dagoen hemen inguruan, ze fauna dagoen. Nik uste dut esperientzia hau bizi berdala. Eta gero, momentu batzu tentziluare bai, ze, azkenean kablea helduta guaz, baina eskerra kable horrei. Ze, edozein pixka moitze gehala, eroitzeko arriskuare bai, horrik ere harria dago. Eta hoxe, gozatu pila bat, eta gomendatzen mundu guztia hau probatu egin behar dela. Probatu horreko gauza da, eta irutze gaina, naiz da inoiz ezin ferrata bideo bat, ferrata bideo hau egiteko kapaza edo norma da. Baitxe ikusi oso ez dela ferrata bide normal bat, ez? Eta lapur bat bori, ez? Bertako natura esautzeko, Bai, kakiakin, dan esplikatuta eta ondo. Bai. Sekulako esperientzia bizi ondoren, bagoaz Gipuzkoako erdialdeko beste udalerri batera, Tolosara. 13. mendearen erdialdera fundatu zuen Tolosa Alfontso Amargarrena jakitunak, ordizia eta segurarekin batera. Mila 503an baina, sute handi batek suntsitu zuen herria, eta harriz berrera ikitzeari ekin zioten orduan. Tolosa ezagutzeko esperientzia paregabea da alde zaharra bisitatu eta herrian murgiltzea, kalean gora eta kalean bera ibiltzea. Eta hori bakarrik ez, bizitan ezin alde batera utzi Tolosako nazioarteko txotxongilo zentroa, Topik. Ongietorri Tolosako Topi Museora, nazioarteko txotxongilo zentrora. Museo magiko hau, umei zuzendoriko museo oso berezi da, non erakusketez gain, tailerrak, emanaldiak eta bisitak gidatuak egin ditzakezuen. Kaixo! Mariona dut izena, eta zuen maskota naiz. Zenbat neska mutila handiak eta txikiak. Hau etxe berezi bat da. Txotxongilloen etxea da, nire etxea, zuen etxea. Denon etxea da. Agur, ea norbait elkar ikusten dugun. Bazkaltzeko ordu ere iritsi zaigu. Tolosan, Kantabriko jatetxea jateko eta edateko lekua baino gehiago da. Kantabriko txoko sarrien gauz, eta leku hau ezaguna bada apostuengatik, jatigatik eta eratigatik baino.
ze janda eran bertan elegante itzen da, baina bertara batez betorte ziren kirolari zein herritarrak apostuak izten. Eta horrexegatik dau apostuen tenplua. Bertan, ohikuenak pelota, arraun, aizkola, harri jasotze eta sega apostuak izen die. Nola ditzen zituzten mindegia, erasune, karriak, olasagaztik, erronka botatakoen. Erronka onartzen duenak, etor dadila Kantabrikora. Normalian Euskaldunen arteko asuntua, ezta? Ba, Euskaldunen beti ere agertuko, zan bat, ez? Baina, etorri izan du da igual de Segovia, ez? Segovia eta eskolari bada hor. Bai, Bai, baina gustatzen zaio hemengo guztioi, gide guztioi. Hemengo girua. Bai, eta etorri izan hemen intzuenen harria postuoi, izetak eta zeak, hirigoienek, Palentzitik etorri izan la Palentina, korrika ibiltzea Dominguez, o bada, atezu medalla de plata, oitako. Eta juntan harrituta, ez, hemen daun zeoi, ez? Segiro, Kultura, ez, da girua eta... Gero beste rusa batzuk eba eman ditun plaza eta geritu ziren. Rusak, Rusua bazatzen tarten, Ja, zu hemen ez ditzen aspertuko, Kriston historia goriko zu hemen, pasautakoak, ez? Maina barriko zuzun, Historia honak, ez? Onak. Moskeuak egon gozian, apostun da bata bestien arten, ez? Negar igual baten batek gero, bai. Negar igual baten bate, bai. Andriak akalatu ingozian, eta hola gizan gozian, Ez, etxiak eta generalmente apustu hola tortzienak Andre baki, ez da sekretoi Andre egin. Ja, hori egisa da, zuk esatu zuen beti izaten dana, jentiak galdu dago, nik askotan entzun dut, ez? Baserrixak eta galdu idi, hori egisa da? Euskal Herrixen baserrixak apostatu izan diela? Zot uste, ez? Horren besteako ez, ez? Igual metagaro bat, o behi bat, o ardi batzuk. Bai, ez? Baina baserri, garai baten baserri ginela maizterra ginen ez. Maizterra, karo. Ideana maizterra, alkierren izan. Maizterra. Oandik gane, baserri pila badago, aiane badaude oandik bat beste, maizterra dienak, markesan batena dekena, baserria, edo... Taillero, alkilerra askoek simboliko deke oandik an. Baina, ja, olako, abiatu barronik. Ba, guge maizterra ginen. Bai. Eta hola, behin apustu baten, torri zien honea atxun batzuk asteleren feria. Atxona? Bai, feria ja bugauta zio, baina lehenko horri kostumbre eutxiz, ez? Bazkaldu... Claro, eske hori izan lehenko itxura, ez? Lehenko itxura hori. Apostua plazan itxezan, da hona etorri lehena amaiketako hain, ez? Nik izan dizut astelen baten, ez? Astelen normal baten, ez? Eta orduan, torri zen atxun bat, lau atxon hola, ezaunek, eta bat txiki hola, esan zen. Apustu hartuko jat. Hemen zaban apostu bat? Bai. Claro, eske jendia hona etortzen zen, igual herri proba, herrikirol proba zaban, ez? Eta jendia etortzen zen, eta nik apostu botakot, ez? Tanto ez da izen badiru, honek irauziko, eta batek hori hartzen zaban, ez da? Eta orduan, hola, eta orduan jarrita zuen apustu hori, eta etorri zen atxona hori eta hartu zuen. Hartu ez? Eta guztak guntzen etxea. Eta gero urrungunen, o gauen, etorri zen apustu jarrizunak. Eta esan zian, Tomas, apustu hartutan dago. Bai, hartutan zeko. Bale, orduan, irazte almadenik, eunero, bestena 200 emo fidetxea, ez? Bai, hola, galtze balein bat ez erraz. Eta orduan esan zian, zenek hartu apustu egin. Japaldo jakintzea. Eta ezin esan, ez? Ez, izango. Izan zeinek, Ez dit izango. Apa izan zen la secreto de confesión. Ez que nik hori bizi izan. Ez dit izango. Eta izan barko zenek izan dira. Ez, herriko altzanta. Ez dit izango. Eta esan nion, bole esan. Pakizetik izan nion, porque bere gaitxea hartu zulago. Bere aitea gaitu zuen. Bai, Da zelan gaiatu izan gero? Atxe gira bat. Aita gira bat, esperientzia jakin. Gure zarrakin giro izango getxen. Zate zen behak. Bai ez. Kontuatu. Errikoa da. Eta kalo, aitak ere ezakixen, zuk apustu hartzen zuen ez dakitu zein bota dagoen, ez da? Bera atxek ezun sekular jakin zenena zan apustu be. Ez da irabazitakoan ere ez? Ez. Ez, Sekretua, Ba, Kantabriko taberna oso leku berezia iruditu zait,
Ze ikusten da euskal tradizioan nola hemen zein darreuki duen hemen taberna honen barruan, eta seguruna euskal tradizio hori mantentzen ere lagundu du taberna honek. Eta gainea, eharki bazkaldu deu, eta egunik eharri jaiga pasatzen da. Iruditzen zait toki hauek ezin diala galdu. Euskal kultura bermatzen duen toki hauek ezin diala galdu. Gaur erakutsi du Tomasek, taberna hontan gauza asko sukaldatu diala, proba asko, apustu asko segurazki hemendik atera dialak, apustu asko india hemen probengatik. Eta behar leheno komentatu duen bezala, apustu horiek euskeraz india eta gure nortasunakin. Eta hori da importantena. Tomas, eskerrik asko, primeran bazkaldu dugu, eta musu potolo bat. Kantabrikon primeran bazkaltzeaz gain, Tomasekin izandako solasaldia ere bikaina izan da. Baina aurrera egin behar dugu, oraindik beste bisita bat daukagu eta egiteko. Izan ere, Gipuzkoako paraje eta larre berdeak, herri eta kirol abenturarako eskenatoki paregabeak izateaz gain, gure elikaduraren jatorria dira. Iztu eta azpikoa baserrian, ederki dakite hori. Belaunaldiak daramatzate lurrarekin eta abereekin bizimodu egiten. Lurrari loturiko jarduna da beraiena. Beti ere, ingurumena zainduz, beraien abereen ongizatea bermatuz, eta modu jasangarri eta duinean lan eginez. Ezaguna etxegatzuen pasarte hau. Jaixo, nu jaixo zitzen, jaixo laskau mendin. Da, hasi berriz nun, eta hasi inunez. Haundixa, zuan laskau txiki berriz, Jo... Urrengo minutuak, laskau txikik horren beste maite zaun bere sorlekuen emungo, laskau mendin hain zuzen. Da, hemen dago ikuspegi ederra, Aralar eta Txindokiko parajiena. Paraje eder honetan dago iztu eta baserria. Beraiek esaten duten bezala, esnetan bizi den baserria. Iztuetan, beraien lanaren parte da danamaten bizimodua eta balioak gizarteratzea. Horregatik, baserria bizitatzeko aukera ematen dute, eta Marijek ederto hartu gaitu bere etxean. Egiteko berak ezagutu, eta Lazkao mendiko ingurune paregabeaz gozatzeko modua izan dugu. Bueno, eta Marije, esniataz aparte zeiten dezue bagello? Bueno, esnearekin egin daitezken gauza ezberdinak. Azken batean, esnea da garrantzitsua, kalidadezko esne on bat izatea, gure larretan bazkatzen duten belarrarekin egindako esnea da, eta hortik ateratzen ditugu, jogurrak egiten ditugu baita ere izozkiak, esne pasteurizatua ere saltzen dugu, esne makinak baditugu eta hor bertan esnea saltzen dugu. Aitu, zema produktu pila, Bai, eta orain justu hasi gara produktu berri batzukin hasi gara, bai. Orain natilak, arroz esnea, petixuak, bai. Animauta alare, animauta, Baita ere, gazna zabalgarria da hori, bai. Zer da zabalgarria? Oso goxoa. Zabalgarria, hori, Filadelfia estiloa. Bai, baina... Ez da gazte ikusik, seguru! Eta gaina bietako bat egiten dugu, gosaltzeko edo amaiketako bat. Amaiketako bat, baina, bueno. Eta bat naturala, eta beste berriz, ezpeletako piperrakin egin. Eta hori bai, probatu beharra daukazu. Bai, ez? Osta? Pizka bat hartu jarri. Baian, hori da. Bai, ez, hola bisitxua da. Oso agelitzen da, bai. Oso. Garto. Bai. Aitu, eta hau nundikan etorrizitzei zuen. Jo, hasiko gea, esnia saldu saltziaz gain, produktu berria egingo ditugu, jogurraitan hasiko gea, izozkiak egingo ditugu, oain natillak esan duzu. Bai. Azken batean, ikusi behar duzu pixkat merkatuak edo konsumitzaileak zer eskatzen duen, ezta? Orduan, esnearekin bakarrik nolabait ere, gelditzen ginen pixka bat motz. Bai. Eta pixka bat egin genuen, bidai bat Europatik egin genuen. Joan ginen Austriara, Frantziara, Suizara ere, Italiara ere. Apropos ikusteko edo zuek gozatzeko borretan? Baita ere, aprobetxatu genuen oporrak egiteko. Daneako denbora. Hori da. Eta ikusi genituen, ze gauza zeuden hortik zehar, ze produktu zeuden. Eta hortik ekarri genuen nolabait ere, ideia ekarri genuen hortik, eta hori da, gero hemen gure esnetegian proba ezberdinak egin,
eta martxan jarri genuen. Earto, bani, Nearki. desietan hau Nire probetako probatzeko danetik. desiatzen nago. Bueno, hementxe dauzkagu, orduan hartu kutsarilla bat tapak erikiko ditugu eta Bikain. eta jan. Venga, Bueno, ba, zein probatu behar dugu? martxa. Bueno, ze egun pasatu gaur, ez? Goizean egon geha Leitzaranen, izardi pixka bota deu, aspalditik gaina kirolekin gabe egon da, igertzen den bezala eta gusto ibili geha. Geho, Tolosa ju geha. Bazkaldu deu Kantabrikon eta Earki. Eta gaina ikusi deu, garai batean Euskal Herriko apustuak nun itezian. Ikusi dure bai, herrikirolan sustentua azkenen apustua zala. Eta bukatzeko, bertako ekoizle bat bisitatzea etorri geha, eta, ke pasada, ze behiak eta ze ondo tratatuta, eta, jogurrak, Mundialak, ikearriak. Mundialak, eta Marije, ze jatorra Marije, Benetako emakumia, kastadagan emakume hori, Gorra. gutxi gehatzea. Zein dezu gustuko? Neri, a ber, natura da, jate baldin badezu edo probatzen baldin badezu, gero probatu ditzazkezu bestea. Claro. Limoitik hasten bazara, Aizki gero ez da? Besteetanak naturala, hor naturaletik asko gara. Vale. Eta, haupa, Marije, maite zaitugu, eskarrik asko, zure etxera gonbidatzeagatikan. Eta upa Gipuzkoa. Haupa, Gipuzkoa. Bizi Gipuzkoa!